osasun atzerritarek egin nahi duten legea, nahiz gabadin kanpotar batzu masake baten xedea. Kartxukita alaiki gure gia eraiki, gizon eta handelea. Gauk begiz ere batu delako gaina eta beherea. Euriak ere ez du zatitzen Nafarroako jendea. Nahikeria, ara, historian zehar gure egia biziarazi du egintza. Asmoak ditugu inaki, egitasmoak zutabe eta helburuak aterpe. Gure eskuekin eta buruarekin biztan da, Euskal Egietatik Euskal Egi bat eraiki dugu, eraikitzen dugu eta eraikiko dugu. Egun honen eri, ongietogi Euskal Egi hori osatzen ari den joietu batera. Egun honek ere, eraikinaren haki bat izan egin. Eraikitzen ikasi dugu bai, baina virus azapenuntan mundu guziaren erakutsi dugun bezala suntzitzen ere. Ahmara betzeunek ez du eraikuntzaren ondamena izan nahi. Baizik eta aspaldiko proiektu probolaren bide behiak pauso bat gehiago. Luso eta Baionako gertakizunak ez dira sekulan antziko. Benetazko biokune izan dira. Aintzineko garaiak utzi zantzuak ezabatzeaz gain, bakea ez dugu bakearen zatsoik nahi. Etorkizunean egitasmoak segitzeko, sortzeko eta asmatzeko baizik. Izan giten bakea zisau, baina izan giten ere eraikitzaile. Politika ofizialetik bai, baina gure den politika bidean, ere badira sasizta jakentzeko eta senderak irekitzeko. Paradoxa bat ziduri, baina apirilaren zortzik eraz, armak gure esku dira. Gertuko zuen gaur egon hainbeste ikastola, ikati, euskara klase, mugimendu alternatibo, elkarte, elkartze eta abar izanen zirenik. Beraz, pentsa zomat gauzeik iten ahalko diren begoita amak urteren buruan. Gokentzat, momentu bako txak bere garantzia du. Bagdako musikaldiarekin referentzia gogora ekartzeko, Niko Etxartzen hitzak aplikatu dira zonbaitzutan ezkuntzan, eta atzo elizan kantatu. Munduan zehaz ere, proiektuak daude denetan, eta hildo beretik, nola ez aipa Kataluniaren indarrak, autodeterminazio eta burujabetzaren bidean. Ezin gira mutu egon ere, munduaren egoerak katastrofikoaren aintzinean. Munduko hainbat txokoi izan direlarik Euskal Egitak batzuen babesleku momentu ilunetan, oraingo egefusatuak, nola egefusa. Gauk egun, estatu handien itxukeriaren eta azken finean itxuskeriaren aintzinean, egiak bere etorkizuna bere gain hartu behar du. Gure egitasoa kartxuki lan ditzagun, eta gure izaitea alaiki ospa dezagun. Goazen ideietatik ideietara. Gaukot jago batzuek ideia begiak sortuko dituzterakoan, atzirelaren hogeita mahunta, urgea lukpean sekatu gabe, gure altxorra lukainean ere dezagun. Gure Euskal Egia! Gora gutak urtakak! Gora Nafarroaren eguna! Zote eta hiru lauetan. Erdizka lauetan.
Escuela
y no vemos. Yeah.